2010 urtea, lehen zelula sintetikoa aurkeztu zen. Honako hau. Wikileaksek historiako filtraziorik handiena egin zuen, eta telebista analogikoak agur esan zigun. Testu inguru horretan sortu zen Euskal Herriko Unibertsitatearen kultura zientifikoko katedra. Orduan ez zeukan logotipo hau, beste honako hau baizik. Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Euskal Herriko Unibertsitatearen arteko akordio baten emaitza izan zen. Helburua, kultura zientifikoa sustatzea herritarren artean. Ederki, ideia ona. Baina nola egiten da hori? Hitzaldiekin, uda ikastaroekin, jardunaldi tematikoekin, baita telebista saioetako kolaborazioekin ere. Honako hau, edo beste hau. Gertatzen dena da, 2010ean ja mundu digital batean bizi ginela. Hitzaldiek eta telebistak beren ikusleria dute, baina alde handia du internetek erakartzen duen ikusleriarekin. Beraz, kultura zientifikoko katedrak erabaki zuen sortzea blog bat. Ez, egon pitxin bat, 2. Ez, zer diot, 3. Baita 4 ere. Zaharrena, 2011az geroztik ari da gutxienez egunean divulgazio artikulu bat argitaratzen. Katedraren ahalegina etzen oharkabean igaro, eta hitzonak jasotzen hasi zen, baita sariak ere. Adibidez, honako hau, Coruñako Museo Zientifikoena, katedraren proiektuen oihartzuna saritu nahi izan zuena. Nola nahi ere, egin dezagun jauzi denboran, 2016ra hain zuzen. Ordurako, blogen kontu hori zaharkutsua hartzen hasia zen. Testu gehiegi. Laburtasunaren aroan sartzen hasiak ginen. Sare sozialen mundua. Eta kultura zientifikoko katedra etzen atzean gelditu. Twitter, Facebook, YouTube, denetarik. Eta badakizu zer, arrakasta izan zuten. Zientziakaiera bloga esaterako, iturri zabalduenetakoa bihurtu zen Twitterreko komunitate euskaldunean. Baina zaude pixka batean. Hori dena oso ondo dago, baina zer gertatzen da gazteekin? Inorrez da gogoratzen haiekin? Tira, Euskal Herriko Unibertsitatearen kultura zientifikoko katedra, bai, proiektu bereziak sortu ziren gazteentzat. Hala nola zientzia klip eta zientzia show lehiaketak, edo naukaskitz ikuskizun zientifikoak. Dena dela, kultura zientifikoko katedrak urrunago iritsi nahi zuen. Kontua zen, nola? Ikus dezagun. Aipatu ditugu hitzaldiak, solasaldiak, uda ikastaroak, jardunaldi tematikoak, telebista saioak, blogak eta sare sozialak. Zer falta da? Bera, zer iruditzen jaialdi bat? Eta horrela, 2017an Bizkaia Zientzia Plaza sortu zen. Zientzia jaialdi bat. Ikusle guztientzako hitzaldiez, tailerrez, erakusketez eta ikuskizunez beteriko 15 egun agerian utzi zutenak, kontrakoa dioenik egon arren, zientziak gai dela jendetza erakartzeko. Beste jauzi bat egingo dugu, 2021era, NBek fruten eta barazkien nazioarteko urtea izendatu zuen urtera. Urte horretan, Eusko Jaurlaritzak Bizkaiko Foru Aldundiaren lekukoa hartu zuen, eta hura izan da aurrerantzean Euskal Herriko Unibertsitatearen kultura zientifikoko katedraren laguntzaile. Emaitza, sari gehiago. Adibidez, honako hau, Zirgari saria, genero berdintasunaren alde eginiko lanagatik Mujeres Kontzientzia blogak irabazitakoa. Baina izan gaitezen zintzo, bizitzan dena ez da zientzia. Badira gainera, margolanak ere. Eta nik zertakit, filmak, gertatzen dena da hor ere zientzia dagoela. Eta jakina, beste erremediorik ez zegoelako sortu ziren artea eta zientzia edo mugako elkarrizketak bezalako proiektuak. Eta nola egin da hori guztia? Galdetuko diozu zeure buruari. Batez ere, zuri esker. Euskal Herriko Unibertsitatearen kultura zientifikoko katedra onaino heldu da kolaboratzaile talde handi bati esker. Batzuk zientzialariak dira, beste batzuk ez. Batzuk erakundeak dira, handiak eta txikiak. Denek jarri dute beren alea. 15 urte bete dituen ibai handi hau sortzeko. Baina egia esan, 15 urte ez dira ezer. Oraindik bide luze-luzea dugu aurretik. Helburu berriak eta kultura zientifikoaz blaitzeko eremu berriak. Eta hori guztia egingo dugu, beti bezala, lankide onenarekin. Zurekin.